Kaixo eta ongi etorri Euskal Herriko Unibertsitateko kampus virtualaren eraikinen fisika, bero eta masa transferentzia itxituratan ikastarora. Iñaki Gomez naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria eta ikastaro honen koordinatzailea. Ikastaro hau, ingenieritza energetiko sailan jarduten den Ikaster izeneko irakasle talde koordinatuak prestatu du. Ikastaroan zehar, eraikinen fisikaren oinarrizko kontzeptuetatik abiatuz, itxituren jokaera erregimen dinamikoan aztertzeko aplikazioetaraino, eraikinen barneko giroaren erosotasun baldintzak lortzeko menperatu beharreko kontzeptuak eta aplikazioak jorratzen dira. Ikastaro hau, kampus virtualan ere eskaintzen den energetika eraikuntzan izeneko ikastaroarekin osatzen da. Irakaslegoa, ingenieritza energetikoa sailako irakasle eta ikerlariak dira, eta Enedi izeneko ikerkuntza taldean jarduten gera ikerlari gisa. Eraikinen fizikan inguruan, beren ezagutzak zabaldu eta sakondu nahi dituenari zuzenduta dago eta bereziki eraikinen jokaera energetikoan sakondu nahi duen guziari. Eraikinek barruko ingurumen erosotasuna bermatu behar dute, beren erabiltzaileei erosotasun termiko, akustiko eta bisuala emateko. Eraikinen fisika, eraikinen argiztapena, akustika eta higrotermiarekin erlazionaturiko propietateak aztertzen dituen zientzia aplikatua da. Azken gai honek, higrotermiak, eraikinaren kanpo eta barnekaldeko ingurugiroak beresten dituzten itxituren zeharreko bero, aire eta hezetasun transferentzia eta metatze prozesuak jorratzen ditu. Prozesu hauek aztertzerakoan, isolamendu termikoa, inertzia higrotermikoa, energia balantzea, balantze higroskopikoa eta barnekaldeko airearen kalitatea kontzeptuak landuko ditugu besteak beste. Ikastaroa 5 gaietan banatzen da, horietako bakoitzak 0,8 kreditu ECTS dira. Beraz, ikastaroa bere osotasunean 4 kreditu ECTS-ko iraupena dauka. Metodologiaren aldetik, ikastaro honen ezaugarri nabarmenetariko bat, ikaslea bera berorren ikaskuntza prozesuaren protagonista nagusia izatea da, eta horretarako ikaskuntza metodologia aktiboa erabiltzen da, non ikasleak YouTubeko kanal tematiko bat eskuragarri izango duen, eta bertan aurkituko dituen bideotutorialak kampus virtualaren plataforman argitaratutako ikasmaterialak osatuko dituzte. Gainera, ebaluazio formatiboan oinarritutako eredu bat erabiltzen da. Eta honela, ikasleak bere ikaskuntza prozesuan emandako urratsak monitorizatu ahal izango ditu aldizkako galdetegiak osatuz. Ikastaroa zuen gustokoa izango delakoan eta zuen hezkuntzaren urrats probetxagarria izango delakoan, zuen zalantzak erantzuteko zain gelditzen gera, eskuragarri jarri dizkizuegun edozein komunikazio bideren bitartez. Eskerrik asko.